Masadun partikula bat azken mugitzen da A0 eta haren tartean. Beraz, tarte horretan energia potentziala konstantea da, hori da esaten digutena. Baina ezin da hortik kanpo egon. Hau klasikoki nolabait. Hau da potentzial osin infinitu baten barruan dago. Bi hormak daude nolabait, 0 eta A puntuetan, eta A0 eta haren tartean mugitzen da, eta partikula ezin da tarte honetatik atera. Kontsidera ezazue ondorengo uhin funtzioak, non n zenbaki naturala den, baina 0 izan ezik. Beraz, daukagun uhin funtzioa, partikularen uhin funtzioa halako bat izan daiteke. Printzipioz gero ikusiko dugu nola uhin funtzio hauek daukaten energia erabatzea astua dagoela, baina printzipioz hori oraingoz hori berdin zaigu. Hau da, daukagun izan dezakegun partikularen uhin funtzioa, non hemen txagertzen den n hori zenbaki naturala, baina 0 kenduta izan daiteke, klaro, n berdin 0 badugu, orduan uhin funtzioa 0 izango nuken tarte osoan, eta horrek ez dauka inolako zentzurik. Beraz, lehenengo eta behin alako uhin funtzioak daukagunean, nire ustez oso erabilgarria da, eta oso interesante izan daiteke uhin funtzioen irudia izatea. Eta hori da egingo duguna, lehenengoz egingo duguna. Beraz, hau da, euki ezakegun uhin funtzioen irudiak, nolabait, gutxi horako irudiak ditugu. Hau da, n berdin baterako daukagu hementxe grafika gorria, ikusten duzuenez, 0 eta haren tartean ez dauka nodorik, berdea dugu n biri dagokiona, badauka nodo bat, eta hau ikusten dugu antisimetrikoa da, aldiz lehenengoa simetrikoa da erdian daukagun puntuarekiko, A2-rekiko, eta bestea antisimetrikoa dugu, eta gero berriro hementxe larrosa duguna, n berdin 3 dagokiona, berriro dugu simetrikoa dugu. Bueno, interesantea dugu alako propietateak ikustea. Eta uhin funtzioen amplitudea norabait guztiena berdina dugu batekoa dugu. Ikusten duzuenez hementxe 0 eta 0-ren ezkerrean 0 dugu uhin funtzioa eta haren eskubian baita 0 dugu. Bueno, hau da daukagun uhin funtzioen irudia. Interesantea izan daiteke honen ideia intuitibo bat, kualitatibo bat izateko irudiak oso lagungarriak izan ditezke kasu askotan. Bueno, halako uhin funtzioa daukagunean, galdetzen digutena da zein da egoera hauei dagozkien posizioaren desbideraketa estandarra. Hori da eskatzen digutena. Balien eta uhin funtzioa hau dugu, zein den uhin funtzioari dagokion posizioaren desbideraketa estandarra. Beraz, halako bat, eskatzen digutenean, jakin bat dugu zer den eskatzen digutena, beraz, da delta x eta delta x hori dugu x karratuaren batezbestekoa minus batezbestekoaren karratua. Beraz, halako desbideraketa estandar hauze kalkulatu behar badugu, lehenengo eta behin, kalkulatu beharko dugu zein den x karratuaren batezbestekoa, egoera honi dagokion x karratuaren batezbestekoa, eta gero bestaldetik, batezbestekoaren karratua eta kenketa egin, eta hori da izango duguna x-en ziurregotasuna. Zer esanik ez, kalkulatu behar dugu n-ren funtzioan, segun eta daukagun n-a, uhin funtzioa aldatzen dalako. Gero baita eskatzen digute, zein izango litzateke emaitza klasikoa, beraz, emaitza klasiko eskatzen digute, eta zein n-ren baliorako dira bi hauek berdinak. Lehenengo eta behin kalkulatu ezagun zein den desbiderak eta estandarra kuantikoa nolabait. Eta horretarako, bi hauek kalkulatu behar ditugu, eta batezbesteko hauek kalkulatu behar ditugu, beraz batezbesteko horiek zuzenean egongo dira erlazionatuta uhin funtzio honekin lotutako dentsitate probabilitatearekin. Hori bai, uhin funtzio honetatik dentsitate probabilitatea eraikitzeko ezinbestekoa dugu uhin funtzio hori normalizaturik egotea. Beraz, uhin funtzioa bera normalizaturik egon behar du. Beraz, horretarako, lehenengo eta behin egingo duguna izango da uhin funtzio hori normalizatuko dugu, edo behintzat txekiatuko dugu normalizatuta dagoen. Horretarako, bete behar dena, gora ezazue dala, integrala, minus infinitotik, infinitora, dentsitate probabilitatearen integrala batekoa izan behar dugula, beraz horretarako kalkulatu ezagun lehenengo eta behin zein den hementxe daukagun uhin funtzio honi dagokion norma, eta horrekin normalizatuko dugu. Beraz, hau erekiko dugu, kasuetan daukagun uhin funtzioa hauze dugu, beraz, integrala bakarrik 0 eta haren tartean izango dugu, hortik kanpo 0 dugulako, eta dentsitate probabilitatea dugu uhin funtzioaren moduluaren karratua, beraz, geratzen zaiguena da sinu karratu n pi x
zatia diferentzial x. Hau da egin beharreko integrala, beraz, sinu karratuen integrala egiteko, gora ezazu egin behar duguna da angelu bikoitzaren bidez egiten dugu, beraz, horretarako egin dugu izango da sinu karratu horren ordez, jarriko dugu bat minus kosinu bi pi n x zatia zati bi. Beraz, hau da egin beharreko integrala, eta kasuetan bai badakigu basati bi eta kosinuan integrala ditugu, eta hori bai ezautzen ditugula, eta honen integrala egiten badugu, daukagu a zati bi. Beraz, gure uin funtzioa ez dago normalizatuta, ze honek ez duelako bat emoten, eta normalizaturik egoteko, egin behar duguna da, gure uin funtzioa hause, biderkatu egin behar dugu, honen alderantzizkoaren erroarekin. Beraz, bider, erro, bi zatia egin behar du. Eta orduan bai, normalizatuta izango genukela. Beraz, guk hementxe daukagun uin funtzioa, normalizaturik ditugun uin funtzioak, ondorengoak dira, normalizaturik direnak dira ondorengoak. Daukagu, erro, bi zatia, sinu, n pi x zatia, hori bai, baldin eta x, 0, eta haren tartean badugu, eta tarte honetan ez badugu, orduan 0 dugu. Beraz, badaukagu uin funtzio normalizatuta. Eta baldin eta uin funtzioa normalizatuta dugunez, orain bai, zuzenean joango gara, kalkulatu nahi dugun desbiderak eta estandarra kalkulatzera, beraz, horretarako kalkulatu behar dugu, lehenengo eta behin x karratuaren batez bestekoa eta gero batez bestekoa kalkulatuko dugu. Lehenengo batez bestekoa kalkulatuko dugu. Xen batez bestekoa, da zuzenean, dugu integrala x bider dentsitate probabilitatea. Hau da, egin behar duguna. Hau beti minus infinitutik infinitora printzipioz. Hori bai, segun eta daukagun uin funtzioa, orduan mugatuta egon daiteke, mentxe daukagun integrala. Hori egiten badugu eta mentxe jartzen badugu, ja normalizaturik dagoen uin funtzioarekin erekitako dentsitate probabilitatean jartzen badugu, daukaguna ondorengoa da. Geratzen zaigun integrala, da, izatia, eta 0-tik ara x sinu karratu, zehau da, sinu karratu, ez dago argi, berriro jarriko dut hobeto, sinu karratu n pi x zatia diferentzial x. Eta berriro integrala hause egiteko, sinu karratu jarri behar dugu angelu bikoitzaren funtzioaren kosinuaren bitartez, eta orduan hori egiten badugu ateratzen zaiguna da a zati bi. Bueno, hori alde batetik. Gero bestaldetik egin behar duguna da x karratuaren batez bestekoa. Oso ondo, x karratuaren batez bestekoa egiten badugu, berriro hau da egin behar duguna, x karratu dentsitate probabilitatea egin behar dugu, eta hori egiten badugu, orduan daukaguna da, berriro ordezkatzen badugu, hementxe daukagunarekin, ondorengoa geratzen zen. Integrala, 0-tik ara, x karratu, sinu karratu, n pi x zatia diferentzial x. Eta berriro hementxe agertzen den integralak egiten baditugu, geratzen zaigun adierazpena berriro egin behar duguna da. Pixka kasu honetan zailago izango dugu, baina estrategia berdina dugu. Sinu karratu jarri behar dugu angelu bikoitzaren kosinuaren funtzioa. Eta hori egiten badugu, geratzen zaigun adierazpena ondorengo dugu. A karratu zati iru, minus a karratu zati bi pi karratu, n karratu. Eta baldin eta bi hauek baditugu, orduan zuzenean eraiki dezakegu, geratzen zaigun desbiderak eta estandara. Eta hori, geratzen zaigun adierazpena ondorengoa dugu. Erro, a karratu zati amabi, minus a karratu zati bi pi karratu, n karratu. Bueno, ja lortu dugu, hause dugu desbiderak eta estandarra, uin funtzio hauei dagozkien desbiderak eta estandarra, hori bai emaitza kuantikoa dugu, horregatik jarriko dugu azpi ua hori jarriko dugu, eta ikusten duzuenez bai n-ren funtzioan agertzen da. Oraintxe egingo duguna da eskatzen digutenez bai, kalkulatuko dugu zein den hurbilketa klasikoari dagokion desbideraketa. Bueno, printzipioz, esan genuen bezala, hurbilketa klasiko batean baldin eta hasierako posizioa ezagutzen badugu, orduan partikula egongo da mugitzen, bi arme horien artean egongo da mugitzen, ezta? Hau badira
hormak, orduan partikula alde baterantz, bestera izango dugu mugitzen. Alde baterantz, hementxe errebotatu, besterantz, eta bar. Orduan, eta baldin eta ezagutzen badugu zein den partikulari dagokion hasierako posizioa eta abiadura, orduan zehaztasun osoz esan dezakegu zein izango den bere ibilbidea eta edozein aldi honetan esan dezakegu zein lekutan egongo den partikula. Beraz, partikulen posizioa erabat zehaztua izango denuken eta era horretan ikuspuntu horretatik partikularen desbiderazioa estandarra, beraz, ziurgabetasuna, posizioarekin lotutako ziurgabetasuna nuloa izango dugu. Hori bai, beste era batean, pentsa genezaken edo beste ikuspuntu batetik, baldin eta ez badugu ezagutzen zein den partikularen hasierako posizioa, orduan partikula bai mugitzen egongo litzatekela hemen, baina ezin izango genukeen esan zein puntutan izango egongo den partikula hori. Bai? Hori bai definitu indezakegu, era horretan, beraz, dentsitate probabilitate bat, dentsitate probabilitate klasikoa izango litzatekena. Hementxe daukagun energia potentziala, tarte honetan daukagun energia potentziala konstantea izan da, beraz guk 0 hartu dezakegu, orduan tartean dagoen partikulen abiadura konstantea izango dugu. Partikulen energiak beti konstantea izango dugulako, eta energia potentziala 0 bada, orduan energia zinetikoa konstantea izango dugu, beraz partikulen abiadura konstantea izango dugu. Eta hori bada, orduan partikularen abiadura konstantea bada, edozein tartetxoan partikula hori aurkitzeko probabilitatea beti berdina izango dugu. Hori dela eta orduan hurbilketa klasiko batean, dentsitate probabilitatea konstantea izango dugu. Orduan, zein izango da hurbilketa klasikoan dentsitate probabilitatearen adierazpena? Kontuan izan, dentsitate probabilitatea klasikoa, jarriko du klasikoa, bider diferentzial x 0-tik ara, tarte horretan mugitzen dalako batekoa izan behar denez, eta hau konstantea denez, konstantea izango denez, partikulen abiadura konstantea dalako, orduan inte honetatik ateratzen dugu, eta orduan geratzen zaiguna da, hauze. Eta hori dela eta orduan, hemetik ateratzen dugu, hurbilketa klasiko batean, dentsitate probabilitatearen adierazpena dela bat zatia. Eta horrela izan da orduan bai, definitu indezakegun zein den, dentsitate probabilitate klasiko honi dagokion ziurgabetasuna. Eta ziurgabetasuna, edo desbideraketa estandarra, hori emaitza klasikoa, berriro izango litzateke erroa, x karratuaren batez bestekoa minus batez bestekoaren karratua. Orduan hori da egingo duguna, baina hori bai kasunetan karratuaren batez bestekoa eta batez bestekoaren karratuak erekiko ditugu eta kalkulatuko ditugu, baina dentsitate probabilitatea klasikoa erabiliz. Hori egiten badugu, ondorengo ateratzen dugu. Lehenengo eta behin, kalkulatu dezagun zein den hurbilketa klasikoari dagokion batez bestekoa, eta hoxe dugu, uste dut argi dagoela zein izango denez, erdiko puntua, baina egiten badugu 0-tik ara, x bider dentsitate probabilitate klasikoa, basatia, diferentzial x, eta egiten badugu aten zeguna da a zati b. Izatez, hau da emaitza kuantikoaren berdina. Ze emaitza kuantikoan ez dugu esan, baina dentsitate probabilitateak, hau dauin funtzioak esan dugu lehen, nola, erdi puntu honen erdiarekiko, bai simetrikoak edo antisimetrikoak direla uin funtzioak. Beraz, uin funtzioiekin erekitako dentsitate probabilitatea beti simetrikoak izango ditugu putzuaren erdiarekiko. Hori dela eta orduan posizioaren batez bestekoak daukagun dentsitate probabilitatea simetrikoa izan da erdiko puntua izango dugu. Orduan, emaitza klasikoa, xen batez bestekoari dagokion emaitza klasikoa berdina dugu. Kuantikoaren berdina dugu. Orain egin dezagun emaitza x karratuaren batez bestekoa, baina hurbilketa klasikoan egingo dugu, eta berriro hau izango dugu, 0-tik ara, x karratu bider dentsitate probabilitatea berriro klasikoa, eta hau egiten badugu, aten zeguna da, a karratu zati iru. Eta bi hau behin eta ditugunean, oso arraz kalkulatu dezakegu honen bitarte zein den desbideraketa estandarra, baina hurbilketa klasiko batean. Eta daukaguna da, a karratu zati
amabi. Zer esanik ez, ateratzen zaigun emaitza klasiko eta emaitza kuantikoak ez dira berdinak, hori bai, emaitza kuantikoan n berdin infinitora eramaten badugu, orduan emaitza klasikoaren berdina ateratzen zaigu. Izatez ikusiko dugun bezala, n berdin infinitoari dagokion uhin funtzioak dira oso energia altuak daukaten uhin funtzioak. Hori ikusiko dugu, bai? Orduan, oso energia altua daukaten uhin funtzioen kasuetan bai emaitza klasiko eta kuantikoak berdinak direla. Beraz, balago, konvergentzia bat dago mundu klasiko eta mundu kuantikoen artean, baina horretarako ezinbestekoa da dirudienez, uhin funtzioen energia itzela oso handia izatea.